Lehenengo izlaria Julen Ibáñez da, CFM-tik dator, Centro de Física de Materiales, fisikaria da bera, eta esango nuke materia kondentsatuaren inguruan egiten duela lan, eta azalduko digu munduko pilota partidarik txikiena. Bueno, zuten da ez. Mil esker, plazerroa da, topaketa honetan egotea eta darraitzek esan duen bezala, ni fizikaria naiz, ikerlaria, baina duela ez horren beste denbora, ni ere institutuko ikasle nintzen. Eta nik izak izan irudi daukazuen zuek fizikariena, igualola pixka eta garra, baina persona normala gara. Hau zen, begira, nire bizitza institutuan egonia, gutxi gora bera. Kirol pixka egiten genuen, futbol alde guztiatik esatzen zuten. Gero PlayStation bat nire garaian. Musika pixka ere bai, ikusten duen akordeoia adibidez, pixka gaizko nio. Eta gero noizean behin, herriko jaiak egoten ziren, txosna inguruan egoten ziren. Eta zuen irakasle kulturi jarri baino lehen, no? Bai, nire bizitzako parte bat ere klasera jutea zen, etxeko lanak egitea. Baina gero, hontaz aparte, batzutan, usentzenean irakurtzen. Eta erortzen zen ere eskutan, noizean behin, divulgazioko liburu bat edo aldizkari bat ez. Etxian adibidez geneukan El electrón es zurdo, liburua Isaac Asimovena, eta hemen agertzen ziren gehi batzuk ziren flipantean betzeko. Adibidez, zelen dinosaurioak. Eta liburu hauetan, esaten zuten dinosaurioak zela animali erraldoi batzuk bizizilea duela 100 edo 200 milioi urte. Eta ni pentsatzen duen milioi bat urte. Zenbat da hori, eta gainera nola dakite hori, ez? Galdera interesgarriak jartzen zituzten liburu hauek, eta galderak zenbat eta sakonagoak izan, ordunte interesgarriak ziren. Unibertsoaren hasiera, Big Banga, galaxiak, zarrak, benetan. Eta gero zegoen Einsteinen relatibitate teorika. Zaten zuen, argiaren abiadura izan ezik, beste dana zela erlatikoa. Denbora bera baren. Hala, nik eta zuek ez dugulan denbora berdin neurtzen. Eta ja, gauza hauetan, el nova mas, beretzako zen mekanika kuantikoa, ditzen zen zerbait. Honek, liburutan agertzen zen materia, gure inguruko gauzak eta gu eratzen gaituzten atomoak, ez direla ez partikula, ez tauina ere, baizik eta biak batera. Hala, ni bera, honek esan zuen, ni nintzela uin bat, eta partikula aldi berean. Nik gauza hauek edituen guztiz ulertzen, orduan, argi dago, baina ideiak eta galderak asko gustatzen zaizkidan, eta horregatik erabaki nuen fisika ikastera. Fisika ikastera jo nintzen lehioara. Eta karreran galdera polit eta simple hauek bihurtu ziren eduki eta ekuazio konplexuago batzuk, eta hori beharrezkoa dira karrera teknikoetan, zientzian eta ingenieritzan, baina naizta batez ere hasieran pixka zaila egin daiteken, pixkanaka aurrera zoaz, eta gauza hauek azken finean uzten dizute sakonago eta hobeto ulertzen beste eduki abstraktoiek. Eta, horrela eman dituen 5 urten ere garaian, karreran, gaur lau dira, eta gero doktoretza egin duen ere lehioan, eta gero erabaki nuen ikerlari bezala Alemaniara jutea. Eta Alemanian zer egin nuen erakusteko, bideo jarriko dizuet. Bideo hau, igual batzu ikusi dut da, ez dut nik egin, hau IBM teknologia enpresak egin du. Eta izena du Aboi Angisaton, da mutikoa eta bere pilota. Eta da, inoiz egin den pelikularik txikiena. Ez da filmatua izan bideokamera batekin, baizik eta tunel efektuko mikroskopio batekin. Eta tamaina oso txikia da. Zuek ikusteko, hemen dauden bolita horien erratioa da metro bat, baina 1.000 milioi aldiz txikiagoa. Beste era batera, ikusteko, nire eskuan daude atomo gehiago, mundu osoko hondartza guztietan dauden hondarraleak baino gehiago daude.
Orduan, imaginatu ze txikia diren atomoak eta ze meritu daukan hauek manipulatzeko gai izatea banan-banan. Hau dira, gainazal batean jarritako atomoak banan-banan manipulatuta. Eta, bueno, zango duzu, ze interes dauka IBM zelako enpresa batek munduko bideo txikien egitez aparte, eta, bueno, mila interes daude atomoak eskala honetan manejatzeko gai izateak. Eta horitakoa da, IBM gai izan nahi du atomo bakoitzean informazioa gordetzea. Zen horrela lortuko balu hori, gure ordenagailutako disko gogorrak adibidez, asko txikitu genitzake eta horrek interes asko duka. Eta horrekin ja bukatzen noa, utzi erakusten bukatzeko, eta fijatu zareten hemen pelikula honetan zehose efektu arraro bat zegoela. Badago, hemen ikusten da atomoen partikula izaera argi dago, baina ikusten duzu zehose gehionen? Mentxe daude mekanika kuantikoak esaten dituen uginak, baina kasu honetan ez da ilustrazioa, eta zuzeneko irudi bada. Bizitza zientifikoak guztien ditu bere sorpresa. Esker.